lan hau egiten hasi nintzen nien, ikerketa egiten hasi nintzen nien, bueno, no, jende galtzen ez da zertan abil, eta ez ontan. Eta egunkarian lankide izan dako kasetari bat, Felix Iriartek, Gasteizko delegazio buru izan dakoak egunkari sorreran. Ahora esan zia, Antxonek idatzi zuna gano egiten mabeian. Hor daude klabe guztiak, esatez zian berak ez. Gauzak asko eskematizatuz da simplifikatuz ez. Esan ez, bueno, ja Antxonek laro egiten mabeian ematez zitula gerora gertatu denaren klabiak ez. Antxonek Santo Domingotik idatzi zuen barne txosten autokritiko, kritiko horretan, bukaeran esaten zuen, ez? Batalla militarra galtzeak ezin gaitu eraman, batalla politikoa galtzera, ez? Horri adi egon behar dugu. Eta nik uste, gero 2011an egindan aldaketarekin hori lortu dula neurri handi batean ezker abertzaleak, ez? Batalla militarra galtzea onartu, bueno, militarra, politiko-militarra, ez? Gutxienez politikoa, batalla politikoan irabazteko aukerarekin, aurreatzeko aukerarekin jarraitzeko, ez?